Egunon guztioi, izena Gaizka Cabrejas da, Algortakoa naiz, eta hemen Algortan Global Equilibrium daukagu. Kirol errutina bat prestatu dizuet etxean zaudeten egun hauek igarotzeko, gorputz aktibatzeko eta orduak arinago pasatzeko. Beroketarekin hasiko gara. Lurrean eseriko gara eta eskuak atzean kokatuko ditugu. Oinazpiak lurrean jarrita, belaunak eskumatara eramango ditugu zorua ikutu arte. Ez badugu ikutzen ez dio azola. Erdigunera itzuliko gara eta berdin errepikatuko dugu ezkerreko aldera, aldaka biratuta. Oinak aldez geratu behar zaizkigu, erdigunera itzuli eta berdin errepikatuko dugu. Ariketa hau 6 aldiz errepikatu behar izango dugu alde batera eta bestera. Dinamikoa izan behar du, presa barik hartu. Hau bukatuta, zutunik jarriko gara eta sentadillak egingo ditugu. Sentadilla jarrera hartuko dugu, ipurdia jaitsiz eta igotzerakoan belauna altxatuko dugu. Jaitsiko gara eta berriro ere belauna berdina altxatuko dugu. Ariketa hau 6 aldiz errepikatuko dugu belauna batekin eta beste 6 bestearekin. Astiro, kontrolarekin. Ez duzu zertan asko jaitsi behar zure gorputza. Besterik gabe, mugitu zaitez eta saiatu modula esaian egiten eta mugimendua kontrolatzen. 6 aldiz hanka batekin eta beste 6 bestearekin. Orain lurrean etxango gara. Belaunak aldakaren altueran jarriko ditugu. Besoak fuerte eta oinak beti ipurditik gertu. Saiatu hauek ez aldentzen. Aldaka gora eramango dugu eta ipuma zaila estututa daukagula, pelbisa zabalduko dugu eta oinekin lurra bultzatuko dugu. Astiro jaitsiko gara, besoak fuerte, gora bultzatu, ipuma zaila estutu, astiro jaitsi. 15 errepikapen egingo ditugu, astiro eta presa barik. Momenturen baten lunbarrak minduta badauzkazu eten ariketa hau. Bilatu ezazu ipurma zailaren aktibatzea. Ariketa hau, 15 aldiz errepikatu eta gero, albo batera botako dugu gorputz osoa. Alboz gaudela, belaunak lurrean jarrita eta eskua gerrian, aldaka gora eramango dugu. 10 segunduz zenbatuko ditugu. Jaitsiko gara eta gora egingo dugu berriro ere, 10 segunduz. Jarraian, aldez aldatuko dugu gorputza. Oinak beste norabidean, hankak tolestuta, ukondoa zoruan jarrita eta eskua gerrian. Belauna eta ukondoarekin lurra sakatuko dugu aldaka igo alizateko. 10 segundu kontatuko ditugu eta bera egingo dugu. Lepo aldea kargatuta sentitzen baduzu, lurrera begiratu. Zutunik jarriko gara eta jesartzeko jarrera hartuko dugu. Eskuak lurrean kokatuko ditugu eta hauekin atzera eta aurrera egingo dugu ibiliko bagina bezala. Tripa fuerte mantendu, ez dadila jauzi, beti fuerte. Hankak tolestuko ditugu atzera egingo dugu eskuekin eta berriro zutunik jarriko gara. Oso garrantzitsua da oinak ez mugitzea eta eskuekin baino ez ibiltzea. Garrantzitsua ere tripa fuerte mantentzea eta besoetako indarra erabiltzea. Baita ere atzera bueltatzean. Oinak ondo jarrita izatea hauekin lurra bultzatzeko eta zutundu alizateko. 6 errepikapen egingo ditugu. Amaitzeko, oreka lantzeko ariketa bat egingo dugu. Belauna igo eta 10-15 segundu zenbatuko ditugu. Beste hanka gogor eta sendu daukagula, puntu finko batera begiratuko dugu, sabelaldea gogor mantenduz. Belauna saldatuko dugu. Beste hanka fuerte, 10 segundu mantendu eta beste behin errepikatuko dugu hanka bakoitzarekin. Espero dugu zuen gustokoa izatea.